hautsita Orpazurda eta hautsita Pablo Berasaluze bera. Berrizko pilotaria lur jota atera da Kiron erietxetik, egin dioten erresonantziak usterik txerrenak baieztatu eta gero. Bai. Bagenekin, negatzen kriston mina sentitu nuen, eta gaur, eratorri, da, Inigoari esan diot, portuta dukingo dela, seguru ez, eta resonantzia egin da, hori holan atera da ez. Atzoko finalean larri lesionatu zenetik, elkartasun mezu eta deiugari jaso du berrizko aurrelariak. Animo pila bat, egia zen jenteari asko zor diot, afizioari, eta niretzako oso handiak izan da dana, eta hemendik beurei dana zor dietez. Ebakuntza egin eta 3 astetara errehabilitazioa hasteko moduan izango da bizkaitarra. Kantxera itzultzeko berriz, urterdia behar izango du. Ez dakit, esan duzte, barriro hasteko jolasten 6 hilabetero lan. Goizeko 11:00 heldu da Gasteizko Kiron erietxera Pablo Berasaluze eta 2 ordu eman ditu bertan. Bihar ere Gasteizera itzuli beharko du. Ebakuntzaren aurrekoa bihar egingo diote Pablo Berasaluzeri eta ebakuntza bera ostegunean edo ostiralean 6 hilabete beharko ditu kantxara itzultzeko.